Trumoiak daude itxasoan txalupak, zapatak guztiz bustiak, gorputz osoa darraka. Neguko eguraldia dago eta uda oraintxe hasi da, trumoiak sumatzen dira itxasertze honetan. Ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Beteta nago, noma txukundu beharra, goitik behera bustia uriaren errua da. Haizeak erakusten digu bere indar guztia, tximistak marrazkiak dira kaitzen bakar dabean. Ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean.